Etxeetan janariaren banaketan lehenik senarrak janoi du, eta gero soberan dagoenetik emakumeak, semeak eta azkenik alabak. Naiz eta elikapen orekatua osasunerako eta gaixotasunak saihesteko oinarrizkoa izan. Honengatik, landaketa eta ur eskuratzearen hobekuntzarako proiektuak abian jartzen ditugu, lekuko erakundeekin elkarlanean. Honek urte guztirako janerrui orekatu eta anitza ahalbidetzen duelarik, eta horretaz gain, hiritargoaren hezkuntza lantzen dugu janari banaketa bidezkoa izan dadin. Bai neskak eta mutilak ere laguntza behar dute, osasuntsu eta indartsu egoteko eta eskolara joatea beharrezkoa dute. Irakurtzen eta idazten jakiteak autonomia emango die eta honen bidez administrazioei beren herrien garapenean ahaleginak egin ditzaten eskatzeko baliabidea lortuko dute. Prosalusen 1985 urtetik garapenerako kooperazio ikuspegi horrekin Afrika eta Latinoamerikako hainbat herrialdeetan lanean dihardugu. Helburua pobreziaren aurkako borroka da, osasunaren sustapenari lehentasuna emanez, garbitasun eta elikapen hezkuntza, lehen mailako laguntza, hornikuntza, oinarrizko osasunketa, helduen heziketa eta alfabetatzea, azpiegituraren eraikuntza eta mantentzea, familia eta hiritargoaren baratzen sustapena eta beren hazkuntzaren hobekuntza. Prosalusek edozein pertsonak eskubide unibertsal, bortxaezin eta alienazinak dauzkala sinesten du. Hauen artean, gizakiaren osasun, elikadura eta ur eskubideak aurkitzen dira. Prosalusek garapen proiektuak eta programak Bolivia, Mozambike eta Perun bultzatzen ditu. Lekuko erakundeekin lan egiten dugu. Onuradunei protagonismo guztia eskainiz eta beste erakundeekin elkarlan estua mantenduz. Premia handieneko biztanleari ematen diogu lehentasuna, bereziki landagunetan bizi direnei. Gure jarduera guztiek lekuko kultura eta ingurugiroa errespetatzen dute. Arazoen jatorriak ezagutzea bilatzen dugu irtenbideei eusteko. Prosalus talde politiko, sindikal, erlijioso eta ekonomikoekiko erakunde askea da. Gure jarduera eta kontuen argitasuna eta beste erakundeekin bat datozen printzipio etikoekiko norabidea dira gure balio identifikatzailetako batzuk. Prosalusen izateko arrazoia, kooperazioaren helburuetan ahalik eta pertsona gehiago inplikatzea da. Gurekin elkarlanean aritu zaitez, Afrika eta Latinoamerikan osasun eskubidea egiazkoa bihur dadin. Prosaluseko bezkide egin zaitez. Mamona, zeruzak, zaie, zeruzai, mamona, zeruzak, zaie, zeruzai.